Kaixo, zelan. Zen moguz dara mazue berrogei aldia. Bai, dakigu egunak luzatzen direla eta azutako batzuk denbora pilo bat daukazuela. Horregatik ahotsa.eufetik zuen konfinamendua erraztu nahi dugu, modu berezian. Sare sozialetan, hainbat kazetarik, edabidek eta abarrek partikatu dituzte jada milaka idei eta proposamen aspertu ez daitezen. Baina, agian ez zara oraindik konturatu koronavirusak inoizko makro barnetegirik handienean murgiltu gaituela. Hamabost egun ditugu... Etxe barnean gaudela edo zer gauza egitean ikasteko, eta bi aste barru ez gara ginenak izanen. Koronavirusak beraz, denok barnetegi bateko kide egin gaitu alabeharrez, eta guk modu aktiboan parte hartu nahi dugu. Horregatik, ahotsa.infotik proposamen bat dugu, koronategia. Korona zer? Koronategia, ez beldurtu. Azalduko dizue. Beti zaude, euskara ikasi nahi duzula, baina ez dakizu denbora nontik atera? Ba, ara, orain denbora dokazu. Moldatzen zara pixkat, baina ez dakizu ikasitako horrekin zer egin? Lasai, guk lagunduko dizugu baliabideak aurkitzen. Agian pentsatuko duzu, bi aste, hilabete bat oso gutxi dela. Baina ez alda hortik hasten. Zure etxea koronategia bilakatu da. Probatu ezazu. Baduzu denbora. Baduzu baliabideak. Baduzu gogoa? Ba, ongi etorri koronategira. Koronategiaren oinarrizko baldintzak hiru dira. Gogoak izatea, denetan saiatzea, eta lotsa galtzea. Gogoa, jakin nahia. Zuk euskaraz jakin edo ez, zure inguruan gertatzen dira gauzak euskaraz. Itzaldiak, antzerkiak, bertsoafariak edo urunera joan gabe, poteoak lagunekin edo jolasak parkean aurrekin. Hori euskaraz ere gertatzen da, konturatu zara. Afera da, horren parte izan nahi duzu, bai, ba zorioneko zaude. Orain zure arazoia edo zein dela ere, euskara ikasteko aukera duzu. Benetan saiatzea, murgilketa egitea. Bai, badakigu ezin garela etxetik atera, baina hala ere egin dezakezu. Ideia da, burmina baldintzatea hezkuntza ikasteko, lotsa galtzea eta hitz egitea. Noiz egin dituzu orain baino bideok dei gehiago, noiz enbeste WhatsApp idatzi. Aprobetxatu aukera, ongi edo gaizki egin euskaraz, eta oroitu, besteak ere zuk bezala denbora soberan daukazuk esaten duzuna ulertzeko. Koronategien ez dago presarik. Bideo hau ikusi eta gero, euskararen alde zure aletxoa jartzea animatzen bazara, eta koronategiko esperientzia partekatu nahi baduzu. Idatzi hemen, azpiku iruzkinetan, edo jarri zure bideoa edo iritzia sare sozialetan, koronategia trauela erabiliz. Eta ez ahaztu, ezina ekinez egina.